Thank you. Can I walk around? Looks good. Okay. Thank you for having me here. Eskerrik asko beste behin ni gonbidatzeagatik. Benetan hitzeko plazer handia da hemen egotia Euskal Herrian, Euskal Herri ederra. Laugarren bider dut hemen. Lehenengo aldiz beste emakume batzuekin etorri nintzen Obama presidentearen zalan egiten genuen garai hartan. Eta taldearek fabrikazioa lan egiten zuen, ez dakit zer izen zuen taldearek, baina oso interesgarri izan zen emakumeariekin lan egitea. Eta netzako plazer handia izan zen emakumeariekin lan egitea, da lasia aitortu nahi nuen, hasi aurretik. So I want to tell you a little bit about my story first and then we'll get to kind of the end of the story. Tira, lehenik eta behin nire historiaren zertxoait azaldu nahiko nizueke. Eta nunbaitetik hasi behar eta bi irudi hauek erakutsiko dizkizuen. Ni Estatu Batuetako kolitxetatik sortu nintzen, haien fruitu edo produktu banintzen. Estatu Batuetan Community College direlakoak ez dira zuen lanbidezik eta bezalakoak zuzen behintzat, ehuneko ehunean behintzat. Can you hear me now? Sounds like Verizon. Entzuten didazue, aditzen didazue, bai, ezta? Okay, so I want to tell you a story about me because I'm a product of the. Esaten ari nintzen bezala, nire historia azalduko dizuet. Eta ni Estatu Batuetako college komunitarietatik sortu nintzen. Tira, batzuek institutu amaitzen dute, bigarren heziketa amaitzen dute eta unibertsitateetara joaten dira. Ni ez, ni General Motors edera joan nintzen eta autoak egiten lan egiten nuen, ekoizpen lerroan lan egiten nuen, motorrak izaten dituen eskuetan, muntaketa lanetan aritzen nintzen eta zuzenean ikusi nuen nola hasi zen konpainia eta nola egin zuen huts. Oso gazteri nintzela ezagutu nuen senarra, oso gazterik ezkondu ginen, aurrak ekarri genituen, baina gauzak aldatu egin ziren, General Motorsek arazoak izan zituen, ni kaleratu ninduten, nire senarra kaleratu zuten gero, eta faltzen gendela, mailaren inguruan gendela esaten genuen, horrela jarrai dezakegu, behar bada ikasten hasi beharko dugu. Eta orduan gehiengoak egiten zuena egin genuen, nire senarrak lanean jarraitu zuen eta ni Community College delako batera joan nintzen Michiganen. Eta nik erabaki nuen edo nire artean pentsatu nuen, zer egin dezaket aurrerantzean, General Motorsen aritu naiz orain arte eta nik zer ikasiko dut orain. Bueno, niri gauzak diseinatzea gustatzen zait, artista moduko bat nintzen, institutuan pintaketa asko gustatzen zitzaidan, horregatik industria diseinuan hasi nintzen ikasten. Eta hasi nintzen aurrera egiten eta gero automobilgintzako industriarako lanean hasi nintzen. Ez ginen neska asko, baina tira, ni moldatu nintzen. Kolitzeko irakasleek nolabait begiz jota ninduten eta horregatik kontratua bat egin zidaten. Eta orduan, ni artean ikasle nintzela, lanean hasi nintzen General Motorsentzat beste kampus bat sortzeko. Berbada, dena da posible. Community College sistemetan edo zer gerta daiteke Estatu Batuetan. Normalean, goimailako heziketatzat hartzen da. Ez dakit zuzenean edo ehuneko ehunean Europan dagoen sistemaren antzekoa den. Community College-ak goi irakaskuntzaren barruan daude, bai, eta koletxak dauzkagu, ohikoak esan dezagun, eta gero community koletxak dauzkagu. Ezberdinak dira. Eta community koletxetan, esate baterako, enpresa gizon emakumeekin lan egiten duzu, tokian tokiko jendearekin lan egiten duzu, eta nik esate baterako dirua biltzen ere ari zen naiz, eta nire komunitateko politikariekin lan egiten dut. Ni esate baterako arpegi ba naiz, gure erakundearen ordezkari ba naiz.
eta esate baterako atzo entzun genuen zer egiten duen Amazonek, ezta? Amazonek komunitate batzuk aukeratu zituela han presente egoteko. Ba, ni neu esate baterako tokian tokiko merkataritza ganbararekin hitz egin beharko nuke eta salduko nieke gu zer egiten diegun eta ze irakaskuntza eskaintzen diegun gure ikaslei. Hori da guk egiten dugun Estatu Batuetan community college-etan. Nik hiru oinetako edo hiru hankako mahai baten antzera edo ikusten dut. Hanka bat arte liberalen heziketa da. Hor dauzkagu irakaskuntza nagusiak. Gradu bateko lehenengo bi urteak alegia. Gero, garai batean lanbide heziketa deitzen genuena eskaintzen dugu. Gaur egun irakaskuntza tekniko deitzen diegu. Eta gero, eskulanaren garapena daukagu, edo langileen garapena. Eta atzoentzun nuenez, horretan dauka Europak aurrera egiteko goaza. Bagu badugu sail oso bat horretarako. Eta sail hori enpresatara joaten da eta galdetzen die zer behar duzue eta guk prestakuntza hori ematen diego ikasle eta horretaz hitz egin nahiko nizueke. Beraz, kontzeptua garbi gelditu da, ezta? Denok dakigu zer den Community College. Ba bai, ni hasi nintzen orduan General Motorsentzako plan hori lantzen, Michiganen ikasi nuen lekuan eta netzan oso emozionantea izan zen. Plan hori aurrera egiteko gai izan ginelako, horretarako gaitasun batzu bat genituelako. Bi planta genituen, bi lantegi genituen, lantegietako batean Buigak eta Chevroletak egiten genituen. Eta gainera bat genituen partnership zoragarri batzuak eta jendeak galdetzen dit nola egiten genuen, nola eraiki genituen bi planta horiek, ezta? Toyota bera Kentakitik etorri zitzaigun zer egin genuen ikustera eta esan zidaten, anet, etorzaitez Kentakira mesedez eta lagundu iguzu horrelako bikaintasun zentro bat eraikitzen. Beraz, Kentakira joan nintzen, sortu genuen bikaintasun zentro hura, amalau estatutan, estatu batuetako hegoaldean, eta 35 ensamblaketa planta edo lantegi sortu genituen. Eta baita mekatronika ere landu genuen. Bikaintasun zentro haiek politikarien arreta erakarri zuen eta Hillary Clintonek Indiara, Txinara, Alemaniara joateko gonbidapena egin ziren. Eta beste leku askoetara bai. Eta nik hasiera batean amestu ere ez nuen egin horrela ibiliko nintzenik. Eta halako batean dei bat jaso nuen eta esan zidaten aizu, presidenteak badu nolabaiteko interesa zurekin. Baina lehenako Minnesotako college bateko lehendakari izatea nahi dugu. Baina tira, atzera itzuli nahiko nuke eta azaldu nahiko nizueke, Kentakin nengoela, ezkerreko argazki hori atera nuela, Obama presidentea etorri zitzaigun Ohio bisitatzera, kampaina egiten ari zela, eta hor, institutu batean ikustezakezue, Lyman, Ohioan. Eta ni garai hartan Chryslerren ari nintzen lanean Ohioan. Eta ez dakit gogoan izango duzuen, eta ez dakit guri begira zaudeten, azken aldiontan ez du ezer honik eskaintzen, baina tira. Garai hartan Rodney lanpostuaren alde borrokan ari zen, eta esaten zuen Chryslerreko lantegiura itxi egingo zela. Eta hori ez da egia, ni han egon eta etzen egia. Obama etorri zen eta Chryslerreko jendeak esan zigun, Obama dator. Eta nik esan nien, jo, nik ere ikusiko nuke, nik ere joan nahi dut ikustera. Eta han egon ni, lehenengo lerroan Obamari begira. Eta lehenengo lerroan egon ez, Obamak beti behera egiten du, behera jeisten da, eta jendearekin izketan hasten da, eta horre etortzen dira poliziak, sekretu, zerbitzu sekretutakoak anegoten dira beti kezkatuta, ez da. Panik, besoa jaso nuen, besoa luzatu nuen, eta eskua eman nion. Eta gero nire senarra ere aldamenean zegoen, eta nire senarraren eskua ere hartu nuen, eta Obamak irribarritxoa egin zuen, ez da. Ni atezu hartan ikusita, eta nire senarrak eskutik heldu zian, da esan zian, hilko gaituzte hemen. Bueno, historiori azaldu nahi nizuen,
Orduan izan zelako Obama ikusi nuen lehenengo aldia. Eta Ohiora hautagaiak beti azkenekoz joaten dira esaten dutelako Ohion gertatzen dena Ohion lortzen diren emaitzak estatu batu guztietarako balio dutelako. Tira, eta hor eskubiko argazkian ni neu ikusten nauzue etxe zuriaren kanpoaldean, bilera bat egin ondoren. Kamara kendu egin zizkiguten eta horregatik ezin izan nuen beste irudirik atera, baina 80 minutuz egon nintzen presidentearekin eta zoragarria izan zen, benetan. Gero, nire buruari galdetu nion, aber, zer egin dezaketo Obamaren argazkiak hobeto ateratzeko. Eta horregatik aurkezpen hau aldatu egin nuen, atzo ikusi zenuten jenteak nola nahi duen selfie bat atera Hillary Clintonekin, ez da? Batira, nik begira zer egin nuen. Horra horni. Tira, hau azaldu behar dizuet, benetan divertigarria data. San Paulsera etorri zen, Obama, Minnesotara, eta beste pertsona hori nire eskuinera ikusten duzuen, beste pertsona hori, St. Paul Collegeko beste lehendakari bada. Bio gonbidatu gintuzten lehen lerro baten, lehen lerrora, ez? Lehen lerroan egon gintezen. Tari banekin etzigutela utziko argaziak ateratzen, orduan lagun bati esan nioan. Arrezazu nire telefonoa, eta agertzen denean, nik burua giratuko dut, eta zuk hartu zazu telefonoa. Eta horixe, hartu zazu argazkia, barkatu. Eta horixe gertatu zen. Beraz, nik ere selfie bat atera nahi nuen eta aleginak eta bi egin nituen. Niri senarrak esaten dit, Patrikatik zehozer lapurtu nahien nabilela dirudiela. Tira, gauza horietanak esan da gero, hitz egin dezagun Obamaren lanari buruz. Baliogarria delako estatu batutan nola gauden ikusteko. Tira, garai hartan, South Central Collegeko lehendakari bihurtu berri nintzen, eta Obama komunikatu bat atera zuen 2013ko irailaren 26an, esanez, fabrikazio aurreratuko batzordea sortuko zuela. Bost alde sortu zituen, eta ni han negoen lantokiko konponbidetarako batzorde buru. Hainbat estrategia landu genituen estatu batuek lehiakor jarrai zezaten fabrikazio aurreratuan. Eta gero azalduko dizu eta apur bat hau sakonago, baina tira, jarrai dezagun aurrera. Tira, beraz, 2013 urtean presidenteak kezka hori zuen, ea etorkizunean zer beharko dugun fabrikazio aurreratu horretan aitzindari jarraitzeko, ezta? Horretan gaude. Zer gertatzen da estatu batuetan? Estatu batuetan elkarte asko eta asko dago empleatzaileekin lanean. Erakunde horiek garatzen dute etorkizuneko langileek zer estandar beharko duten. Esate baterako hor ikusten dituzuen horiek, ezta? Horietako bat estandarrak ezartzeko kontseilu bada. Eta Obamak esate zuen langileek egiaztagiri batzuk behar zituztela lortu eta egiaztagiri horiek erakunde hauen bitartez lortu behar dira. Az esate baterako, ingenieritzako enpresa txiki eta ertainetarako elkartea daukagu, horietako bat hain zuzen ere. Tira, gauza horietan 2010 edo apur bat lehenago hasi ziren. Gero, Estatu Batuetan badira beste erakunde batzuk filantropiaren arloan ibiltzen direnak. Hau zer egiten duten, community college-ei laguntzen diete aurrera jarraitzen. Hemen zerrenda labur bat ekarri dizuet, guk fundazio hauetako batzuekin lan egiten dugu. Diru sarrera batzuk ematen dizkigute, aurrera egin ahal izan dezagun. Community College-ak, esate batera, gure zentroa 1946an sortu zen,
lanbide heziketako ikastetxe baten antzera. Eta gero unibertsitatera pasatzeko aukera eskaintzen zizun. Gero, 1987an, Bill Clintonek esan zuen nazioa bera arriskuan zegoela, eta horregatik gure izena aldatu egin genuen, eta lanbide zik eta izena utzi eta gaur egungo izena hartu genuen. Kampusen badugu fundazio bat diru bilketarako. Diru horrekin gero ikaslei bekak ematen dizkiegu, edo ekipamendua erosten dugu, eta gainera Minnesotako estatuak ere laguntzen digu ekipamendua erosten, eta gero badaude beste antolakunde batzuk laguntzen diguna, Bill Gates fundazioa esate baterako. Jarrai dezagun aurrera. Tira, Obamarekiko bilera hura eta gero txosten bat idatzi genuen. Medikuntzako akademiaren txostena. Hor hainbat zientzilari, hainbat ingenierari, hainbat espezialista batzen da, herrialde guztietak, herrialde osokoak, eta datuak ematen dituzte, eta datu horiek gero kongresora joaten dira erabakiak hartu ahal izateko. Beraz, txosten hau aurkeztu zen, eta gero ni akademia hauekin buru belarri lanean jardu nuen, eta txosten hartan etorkizunera begira zer egin behar genuen azaltzen saiatzen ginen. Gure web horrian sartzen baldin bazarte ikusiko duzue txosten asko dauzkazuela eskura, ikerlan benetan interesgarriak izango dituzue eskura. Txosten hartan adierazle batzu jarri genituen egoera zeintzen ikusi alizateko, eta benetan ikusi genuen estatu batuek bazuela zer egina izugarrizko ekaitza zetorkigulako. Community College elkarteak ere prestatu zuen txosten bat, 21. mendeari buruzkoa, eta txosten honetan ere gai batzuk aipatzen ziren, zetorkigun ekaitzari aurre egiteko beti ere. Eta azken txosten batean, ere beste lan jorratzen saiatu naizen azken txostena, hemen Gardenkian ikustezakezuen hau. Zuek 4.0 industria deitzen diozue. Gu gure langileen egokitzapena hitz egiten dugu. Eta honetaz nahiko nuke jardun apur batean. Gure ustez badira hiru elementu txosten honetan oso garrantzitsua direnak. Batzorde hauek lan sortzen direnean, pertsona batzuek gizarte zientzietan aritzen dira, beste batzuk ingenieriak dira, beste batzuk langileekin lan egiten dute esate baterako nik. Beraz, talde hau oso anitza zen, askotariko jendea zegoen bertan. Eta nahi baldin bat zuen, lan hau interneten daukazue. Eta zer egiten dugu lan honetan? Lan honetan esaten dugu lan baldintzak aldatzen ari direla, malguak izan behar direla, izan behar garela, langileak bizkor aldatu behar duela, gauza hauetaz behin eta berriz hitz egin dugu azken bi egun hauetan, ez da? Hau da, akatsen bat baldin badago, langileak aurrera egiteko gai izan behar du. Atzera egin eta aurrera egiteko gai izan behar du. Nik lehen esan dizuet ni diseinatzailea naizela, ez da? Bada, 80ko hamarkadaren amaieran, ni gauza hauetan aritzen nintzenla, Cabron izeneko sistema batean ari nintzen lanean, eta
bagenuen ordenagailu ikaragarria handi bat prozesamendu guztia egiteko. Gaur egun segurasko lan hori bera nire iPhonearen bidez egin dezaket. Baina orduan izugarrizko ordenagailua handia behar genuen. Bada momentuan eta Estrataziz enpresa sortu zuen pertsonarekin hitz egiteko aukera izan nuen, afaltzen ari ginen, hizketan ari ginen, eta gogoratzen naiz nola gizonarek hainbat gauza diseinatzen zituen esate batereko maila hau erakusten zien ulergenezan zer egiten zuen da esate zian, baina nik olako gauza diseinatzen ditu. My iPhone and I adjust, I adapt. Hori ala izanik, nik lortu dezaket hori nire iPhonean egokitu eta gero nola erabili erabaki dezaket modu batera edo bestera. Baina nire senarraren kasuan nik neuk egin behar dizkiot eguneratze horiek. Beraz, hori ala izanik, nola ziurtatuko dugu eskulana egokituko dela? Nik orduan jaso nituen gaitasun horiek eta horri esker gaur egungo egoerara etorri naiz eta horri esker ba gaur hemen zuen aurrean nago eta hori niretzat harrigarria da. Baina zerk ekarri nau ni ona? Erresilientzia izan da, gaitasun basiko oinarrizko batzuk nituen, lanbide ziketako eskola batean ikasi nuen hori eta horri esker iritsi naiz ni ona, Michiganen ikasitako horri esker. Eta gero egokitzen joan naiz, egoera berri horrietara egokitzen joan naiz, zergatik erresilientea naizelako. Hau da, egokitzeko gaitasun hori izan dut. Eta beraz, kontestu hortan zer egiten ari dira community colleges? Nik South Central College-ei buruz hitz egingo dizuet. Hor ibilbide jakin batzuk daude, gure ikasleak college hauetara etortzen dira eta gero esaten dute, ba nik gero Minnesotako unibertsitatera sartzea nahi dut, 4 urteko gradu bat egin nahi izango nuke. Horrek ez du esan nahi dena bukatzen dutenik, baina nik beti esaten diet. Beti zehortatu behar dugu bidean ez ditezela galdu. Beraz hor ibilbide batzuk eskainiko dizkiegu eta jakin dezatela barrura sartzen badira gero aurrera jarraituko dutela eta ez ditugula hor bide bazterrean utziko. Eta hau dena egiteko hezkuntzan gertatutako aldaketak izan genituen kontuan. Atzo esan zen hemen adibidez ikasle batzuk ez daudela alfabetizatuta, ba guk sarbide irekia daukagu, hau da edozein sar daiteke, edozein onartzen dugu, denak onartzen ditugu, eta batzuetan egia da ez dute asko ikasi lehenagoko institutuetan, eta lagundu beharra daukagu, horri garapenerako irakaskuntza deitzen zaio, eta estrategia batzuk lantzen ari gara, nola lagundu ikusteko, hau da, koletxeko maila izan dezaten, trebetasunak eskura ditzaten, eta azken batean, bukaeran, lanpostua aurkitzeko bidea izan dezaten. Gero badaude hor, kredentzial batzuk, kreditu batzuk ere bai, eta berdin du nun ikasi duzun, behar bada zure lantokian, tailerrean ikasi duzu. Eta hori hala bada, hori ere aitortu beharko diegu, zertarako egin ikastaro bat, lanean ikasi badute. Gero badaukate lanean oinarritutako ikaste prozesua, eta hor zuen gandik ere ikasten ari gara. Gero badira ikaskuntza berritzailerako plataforma batzuk, eta bukatzeko badaude itinerario jakin batzuk. Eta lehen esan dizuet hor hiru oin zituen aulki hori bagenuela, enpresetara joaten ginela eta prestakuntza eskaintzen geniela enpresa horiei, ba hori kreditu bidez egin izan da. Hau da guk eskaintzen dugun guztia. Beraz, aukera horiek guztia zabalik daukate. Guk hori eskaintzen dugu. Beraz, ikusten duguna da, irakaskuntza beste modu batean diseinatu dugula ikaslei laguntza eskaintzeko. 2000 college deiturikoek hainbat gauza entzun behar izan dituzte gobernuen gandik. Jende asko zetorren gure erakundeetara ikusten zuten asko ketzeukatela ikasleek, ikasterik ez zutela, eta nola lortzen dugu ikasle horiei arrakasta
lortzen, nola laguntzen diegu horretan? Ba, hor, agenda bat prestatu genuen, ikasketak osatzeko agenda bat, administrazioak asko hitz egiten du, agenda berri horri buruz. Ikasle hoietako asko unibertsitatera joaten dira, baina guk denak onartzen ditugu, esan duguna da berriz asmatu beharra daukagu sistema hau, mundu guztiak laguntza izan dezan eta mundu guztiak arrakasta izan dezan. Eta hemen dituzue ditugun ibilbide edo itinerarioak, plangintzaren arloan, finantza plangintzaren arloan laguntzen diegu, kredituak lortzen dituzte, ba, enpresan ikasi dutelako esate baterako. Gure elkarte honek ametsa lortzen izena dauka. Estatu batuetan zentru honek, onak diren zentruek proiektu honetan parte hartu dute, lider bihurtu dira, eta ikaslei aukera ematen diete gure zentruen barruan aurrera egin dezaten. Aipatu ditut lehen gidatutako ibilbide edo itinerario hauek, eta nola egin ikaslei aholku emateko? Ba, aholkularitza behar dute, batzuetan esaten didate. Anet, egin dezaket ikastaro, egin beharko nuke? Ba, bai, batzuetan ala esaten zaie, aholku eskatzen digutenean lagundu egiten diegu. Eta hori alde batera utzita orain, Minnesotako estatuari buruz hitz egingo dizuet. Minnesotako estatuan 24 community college daude eta 7 unibertsitate. Guk 386.000 ikasle genituen Minnesota estatuan, 260.000 kredituak lortzen dituzten klaseetara doaz, hau da, 18, 22 edo 16, 20 urteko adinak dira, adinekoak dira, eta horiek doaz lanbide heziketako irakaskuntzako zentroetara. Baina nagusiagoak ere etor daitezke, hau da, gure ikastetxeetan jende nagusia ere sartzen da. Erretiroa hartu duen bat, lana bukatu duena, eta orain beste trebetasun batzuk eskuratu nahi dituen. Hau da, ez dira gaztea bakarrik. Edo pertsona heldu batek negozioa lortu nahi badu, ba, sar daiteke. Horrekin batera, badira beste 126.000 enpresa barruan bertan laguntza jasotzen dutenak. Lanean ari dira, baina laguntza eskaintzen diegu. Eta saietzen gara gure erakunde guztiak estatuan egotea. Zaila da ikuste hor ezkerra aldean, baina jende asko bizi da, 5,6 milioi pertsona, eta gu estatuaren 148ra iristen gara. Badira 123.000 ikasle arriskua daukatenak, lan merkatutik kanpora geldatzeko arriskua daukatenan. Hau da, 123.000 horiek askotan familian ikasketak dituzten lehenengoak dira. Diru sarrera gutxiko ikasleak edo arazoak dituzten ikasleak dira 123.000 horiek. Ba, gu hoiendako irtenbide bila ere ari gara. Bestalde, horietatik, lehen esan dudana, 50.000 lehenengo aldez iritsi dira goi mailako ikasketetara, eta beste 10.500 estatu batuetako ejertzitoko veteranoak ditugu. Beraz, ikusten duzuenez, gure kampusetan denetik dago, eta 37 komunitatetan daude. Bestalde, batzuk oso txikiak dira, oso ikasle gutxi dituzte, eta beste koletxa hauetako batzuk benetan handiak. Denetik daukagu, esan nahi dudana da, Minnesotan denetik daukagula. Bestalde badira, bikaintasuna lantzen duten ikastetxe edo zentru batzuk ere, nekazaritzaren arloan ari gara esate baterako. Minnesota hegoaldean nekazaritzak indar handia dauka, baina energia ere lantzen da, ingenieritza ere bai, osasuna, teknologia, informazioaren teknologiak, eskulana eta garraioa ere bai, horretan ari gara. Gu adibidez, nekazaritzako bikaintasun zentro bat gara eta beste zentro batzuri laguntza eskaintzen diegu. Adibidez, nik nire lantokitik beste college guzti laguntza ematen diet, aholku ematen diet, jakin dezaten zeintzu diren tresnarik onena, jakin dezaten zer ari den nekazaritzan aldetzen eta zer den punta-puntakoa. Eta hau adibidez, orain pantailan duzuena,
Ego erdialdeko koletxa da. Hemen kreditu batzuk ematen ditugu, ikaslea gutxi gorera 5.000 inguru, 5.000 ikasle dira, batez besteko adina 29 urtekoa da. Ikusten duzu hemen zuenarekin alderatuta diferentziak daudela. Nere zentrora etordetik ikasle bat 16 urtekoa izan daitekena, edo 30 urtekoa, baina etor daiteke baita 60 urtekoa ere, eta denak gela bakar batean egongo dira elkarrekin. Ikusten duzuenez alde handiak daude. Kontuan izan behar da, batzuk egun osoz, lanaldi osoz lanean ari direla, beste batzuk egun erdiz. Eta esan dudana, nekazaritzaren arloari buruz hitz egiten ari gara hemen, eta nekazaritzako hainbat etxalderi laguntzen diegu, uztaren inguruko kalkuluak egiten laguntzen diegu, beste hainbat kontutan ere laguntzen diegu, eta metodoak era askotakoak dira. Garapen iraunkorraren arloko metodoi buruz ere irakasten diegu. Eta baita gero prestakuntzaren inguruko informazioa ematen diegu. Hau da, ikasle askok lortu nahi dutena gradua da, eta 768 enpresari eman diegu laguntze, eta orduak 420.000. Hau da, honekin ze ikusten duzu? Ikusten duzuena da, ba, egitekoak asko direla. Guk eskaintzen dugun aholkularitza era askotakoa dela. Eta hauek hemen dituzuenak 2017ko datuak. Bueno, horiek aurreko pantailakoak ziren. Eta orain hemen ze ikusten duzue, ba, guri nork laguntzen digun, norekin ari garen lankidetzan, batetik NSF daukagu, Zientziari Buruzko Fundazio Nazionala da hori, ikerketa bultzatzen dute, Ipar Poloko ikerketa, baina ez hori bakarrik, teknologia aurreratuko kontuetan ere laguntzen du, mekatronikaren arloan ere laguntzen du. Hori guztia egiten du elkarte horrek, eta titulu jakin bat ere ematen dute. Zentru hau 14 estatutan dago, beste zentru hau automozioaren arloan dabil. Beste elkarte bat ere bai, hainbat egiaztagiri ematen dituzte, fabrikazio aurreratuko hainbat egiaztagiri, lan arloko departamentu bat ere bada estatu batuetan. Esan nahi dudana da, horiekin guztiekin elkarlanean ari garela. Badago gero berreskuratzea lantzeko lege bat ere, krisia sortu zenean jende asko lanpostuak galtzen hasi zen, eta egoera horri aurre egiten laguntzeko college pila bat lanean hasi ziren prestakuntza eskaintzeko, eta jende horrek beste lanpostu batzuk lortu ahal izateko. Lege arloa ere hor dago, lege batzuek finantziazioa eskaintzen digute, Obamak sortutako laguntzak dira, eta hor beste elkarte bat ere sortu zen. Community College-en estatu batuetako elkartea ere badator, hor egiaztagiri guztiak bateratzen dira, eta horri esker badakigu ikasle batek han edo hemen beharrezko prestakuntza lortu duen. Eta egiten duguna da egiaztatu badituela. Horrekin batera, Azten Institutuaren finantziazioa ere lortu dugu, irabazi asmori gabeko elkarte bat da, eta horrek ze egiten du, ba, herrialdeko community college onenak zeintzu diren esan, eta gero beste beka batzuk ere badaude mekanikizazioaren arloan. Ba, guk horiekin guztiekin elkarlanean lan egiten dugu. Eta fabrikazio aurreratuko elkarlana horrela honela eginda. 12 community college daude elkarte horretan. Fabrikazioko gaitasunak landu zituzten,
$50 milioi beka bat genuen, 12 zentro hauekin lankidetzan aritzeko, eta gero bat ziren beste bi zentru ere bikaintasunaren arloan zihar dutenak, bi unibertsitate ziren zentro horiek. Beka hau bukatzear dago, baina zer egin dugu horri esker? Praktikako programa batzuk sortu, ikasleek bide bat edo bestea aukeratu alizateko eta gutxieneko gaitasunak lortu alizateko, industriak eskatzen dituen gutxieneko gaitasun horiek lortu alizateko. Honek arraroa dirudi, lehen markatu dudan horrek, baina hor daude biztanle gehienak, Minneapolis ingurua da, eta esan bezala hor daude biztanle gehien. Zer daukagu orain? Hemen ditugu ikasleek jarrai ditzaketen ibilbide profesionalak. Hemen hasten gara, puntu hontan hasten gara. Eduki, berde koloreko eduki horiek ez badituzte behar, gora sartzen dira, kredituak lortzen dituzte ikasita, eta hor batetik bestera salto egitea daukate ezagutzaren arabera. Dena den, kontuan izan behar da, zer daukagu hemen, mekanizatua, ba, mekanizatuko langile hutsak izan behar badute, hau da ez badituzte behar prestakuntza aurreraturik, egiaztagiri jakin bat hartuko dute, eta gero etorkizunean ikasketa horiek osatzea nahi badute, ba, beste ikastaro batzuk egin ahal izango dituzte, baina edozein unetan erabaki dezakete prestakuntza hortan aurrera egiten saiatzea behar bada. Diseinura, supervisiora edo ingenieritzara joko dute unibertsitateko mailan. Hau da, guk zer egin dugu, kreditu batzuk sortu, metagarriak direnak, osagarriak direnak, eta une jakin batean edo beste batean sartuko dira. Eta hemen zer daukagu? Ze kurtso dauden, ba, honek adibidez 25 kreditu ematen ditu, eta hemen utzi, edo hor segi aurrera, eta beste 29 kreditu lortu, eta guztira bukaeran 64 kreditu horietara iritsi. Eta hau guzti hau industriak eskatzen dituen estandar horiekin lotuta dago. Lehen seinale batzuei buruz hitz egin dut. Hau berria zen nire community college deituriko horretan, guretzat kontu berria da. Ikusi genuen ona izan zitekeela, gustatzen zitekeela, ona izan zitekeela, eta bueno, beste eremu hauetan sartu ginen, ba, ventilazioa, aire egokitua, oztea. Hau da, ikusi duguna da, gero eta eskaera handiagoa dagoela eta eskaintza eman beharra daukagula. Beste mundu horietan ere sartu beharko dugula eta bide horietatik ere unibertsitatera jotzeko aukera izango dutela. Jende asko eskatzen ditu era horretako ikasketak eta guk hori eskaini genien. Eta urrengo pausua da, nola aitortzen dugu guk lanean izandako ikasketa hori? Hau da, nola erabaki dezakegu guk ez daukatela ikastaro bat egin beharrik? Hau da, nola emango diegu kredituak izandako praktiken kontura, egindako praktikeren kontura? Bueno, estatuan hau onartzea erabaki genuen eta esan genuen. 37 instituzioei 3 urte eskaini genizkien bide honetan sartzeko. 3 bide zeuden, egokitzeko 3 bide, politika guztiak bateragarriak izateko eta kreditu hauek aitortu ahal izateko. Abia puntu horretatik abiatuta zer egin dugu? Talde bat sortu, online baliabideen talde bat eta garapen profesionaleko talde bat. Erakundeek esaten dute urte asko daramatzatela hori egiten, baina bueno, guk zer egin dugu? Egin duguna da, hau guztia estandarizatu, eta minutu batean adibide bat emango dizuet. Guk honi esker konbentzitu genituen egin beharra zegoela. Zer gertatzen da? Ikasketak osatzea erraztu egiten dela, bikoiztasunak gutxitu egiten dira, gastua txikiagoa da, ze kontuan izan behar da, estatu batuetan diru asko gastatzen dela ikasteko.
Horrekin batera, ikasle gehiagorengana iristen gara. Gainera, kasu askotan, bide hau ezpalego ikasle batzuk elirateke matrikulatuko. Eta hau gainera frogatuta dago funtzionatu duela, ikerketak egin dira honen inguruan, eta ikusi da baiez funtzionatu dela. Lan hau egiten laguntzen, egiten lagundu ziguzten batzuk, eta ikusi zuten baiez horrela zela. Bada hor, kontseilu bat ere, esperientzia, lan esperientzia hori aitortzearen munduan dabilena. Beraz, testu inguru hau zen, eta gure ikasleek esan zuten, programa hau ez da bukatuko, egingo dena da, hobetu eta ikasleek emaitza hobeak lortuko dituzte. Eta honek asko laguntzen du gainera, irakasleak ere honetan parte har dezaten. Eta hori eginda, orain zertan ari gara. Ba, orain ari gara, garai batean ikasketak utzi zituzten horiek guregana erakartzea. Ikasle batzuk garai batean ikasketak utzi egin zituzten eta guk nahi duguna da hoiek berriz itzultzea, ikaste prozesuaren barruan sartzea eta horretarako laguntzak emango zaizkie ordaindu egingo zaie. Horretan ere ari gara. Urrengo estrategia zein den? Tira, gerratik itzultzen direnak oso maitatuak dira Estatu Batuetan. Dakizuenez, gerra askotan ibili gara buru belarri munduaren bazter guztietan eta gero etxera itzultzen dira. Eta horiei, jende horri ere prestakuntza bat eman behar diegu. Gudarostean egon direnean gauza asko ikasi dituzte eta jende hori ere beharrezkoa da. Gure poblazio ere zuena bezalaxe zahartzen ari delako, eta gerratik itzuli diren horiek ere gure eskulanaren parte izan behar dute. Beraz, sistema indartzeko ere balio dute. Gu, xingola horiko kolitz bat gara. Eta horrek esan nahi du, veterano edo soldatu izandako horiei laguntzen jarduten dugula. Orain, programa honi esker, lehen baino askoz veterano gehiago etortzen zaizkigu ikastea. Eta hau, datu hauek nire community college-ekoak dira. 100 ikastaro baino gehiago eman ditugu, 1582 izan dira ikastaro hauetan parte hartu duten veteranoak edo soldadu hoiak. Eta tira, badituzte berezitasun batzuk, batzuek trauma batzuk badauzkate, beste batzuek txakur, lagun txakur bat edo txakur lagun bat daukate. Eta gauza horietanak kontuan izaten ditugu, ikasle berezia hauentzako klub bat ere osatu dugu, abantaila batzuk eskaintzen dizkiegu, esate baterako batzuetan ez duten matrikula ordaindu beharrik. Baina Minnesotan nola funtzionatzen duen erakutsiko dizuet. Ni han egoenean, ez genuen begirune handirik soldadu hoientzat. Parte hartzen genuen kanpaina hauetan, baina ez genien behar zituzten ikastaroak eskaintzen benetan. Sistema honetan hasi ginen arte. Beraz, badugu Minnesotan bulego berezi bat eta bulegoark web horri hau sortu zuen. Hemen ikusten duzuen hau. Web horri honetan, soldadu horiek etxera itzuli baino lehenago web horri honetan sartzen dira. Gudarosteko kide guztiek daukate sartzeko aukera, datu batzuk sartzen dituzte, ze maila duten gudarostean, zer lan egin duten, eta adibide bat erakutsiko dizuet. Sartu ditugu datu batzuk, kontuan izan sartu ditugula datu batzuk, eta hemen ikus dezakegu programa bakoitzerako zenbat kreditu dauzkaten, zer nolako diploma, zer nolako titulua eskura dezaketen, eta ze zentrotan. Eta web horri honetan horri asko eta asko dauzkate, eta aukera anitz eskintzen zaizkien.
Beraz, datu base moduko bada, eta veterano edo soldadu hoi hauek web horri honi esker ba, gurera etortzeko gogoa izaten dute. Esate baterako, osasun gintzan lan egin baldin badute, behar bada aurzaintzan lan egiteko prestakuntza behar dute, pagu prestakuntza hori eskaintzen diegu, eta gero lan egiteko aukera izaten dute. Beste batzuek nekazaritzan lan egin nahi izaten dute, eta aukera hori ere eskaintzen diegu. Esate baterako hemen ikus dezakezuena, bi programa dauzkagu, agronomia eta nekazaritzaren kudeaketarako programa bat. Beraien negozioak sortzen laguntzen diegu, nekazaritza sostengarriaren berri ematen diegu, eta negutegi bat ere badaukagu beraien praktikak egin ditzaten. Eta gainera oso lasaigarria izaten da lan hau. Eta negutegi horretan elikagaiak ere sortzen ditugu, gure sukaldean erabiltzen ditugunak. Tira, programa honen bidez, Minnesotako 1300 soldadu hoi erakarri ditugu gure kolitxera. Behar bada, ez da erraza izango argazki hori ikustea, baino ordu zuen hori ni naiz, artoari naiz ere iten. Eta Estatu Batuetako nekazaritza arloko enpresa handienetako batzuk Minnesotan ditugu. Hemen ikusten duzuen hau artoa da. Eta kolore berezia du harto honek, ezta, ba, badago arrazoi bat. Tiro, harto transgenikoa da, kolore hori berezia da, nahita eman diogu kolore hori xomorroak eta errazago uxatzeko. Baina jarrai dezagun aurrera, eta iritsi gara praktikaldietara edo praktika programetara. Arlo honetan Europara begira egon gara eta asko ikasi dugu zuen gandik. Estatu batuetan betidanik izan ditugu praktika saio batzuk, ez da? Baina azken urteetan desagertuz joan dira eta orain beste indar bat eman diegu, berriro indartu egin nahi izan ditugu. Normalean Estatu Batuetako lan sailaren bidez erregistratzen dira, haiekin lankidetzan jardun behar da praktika batzuk eskaintzeko, eta orain esate baterako praktika hauek egiteko saria edo soldata hobetzen ari da, eta sei hilabetez edo urtebetez aritzen direnentzat soldata are eta hobexeagoa da. Estandar batzuk ere ezarri dira praktika hauek emateko. Eta praktika hauek estatu batu guztietan, estatu batu osoan aitortuko dira. Tira, estatu batuetan, eta orain sindikatu ez hitz egingo dizuet, estatu batuetan azken urte hauetan sindikatuek indarra galdu dute. Eta pertsona batzuek uste dute praktiketan aste baldi badira sindikatuekin zerikusia daukala kontu honek. Eta ez da horrela, horregatik gu prestakuntza duala izena eman diegu, naiz eta lan sailarekin hitzarremenik izan ez, baina izen hori eman diegu. Eta horrela, enpresek ere bildur gutxiago daukate. Esate batereko, nik Kentakin, gai hau apur bat hobeto azaltzeko, nik Kentakin negoenean, Kentaki hegoaldean dago, eta Kentakin ez dute sindikaturik nahi. Eta horregatik praktika hitz hori, izen hori, ez zuten oso gustokoa, baina hori ere ari gara aldatzen. Horregatik gure praktika programei ikasketa eta lan praktika deitzen diegu. Hemen erakutsiko dizue finantzaketan ondi datorren. Diruaren zati bat Minnesotati dator eta beste zati bat pipeline proiektutik. Pipeline proiektu honetan estatuak laguntza bat ematen digu, enpresari ematen dio laguntza, eta gero sostengatzaileak partnership delakoa direlakoak dauzkagu.
4 minutes. Okay. Baina aurrera jarraitu behar du, denbora labur da eta mesedez minutu batzuk utzizkidazue. Tira, azken aldiotan telelana ere jardun dugu. Praktikaldi batzuk telelana erabiliz egiten dugu eta estatu guztian egiten dugu. Horretarako badugu gela virtual bat eta bi hiru ordu zaritzen gara praktikaldi honetan. Sistema osoak darabil sistema hau, hau da, gure sistema barko college eta unibertsitate guztiek erabiltzen dute sistema hau. Eta gutxi gora bera irudionetan agertzen den egiten dugu. Hau da, bada gela bat eta gela horretan ordenagailu bat dago eta gela horretara bi hiru lagun joan daitezke. Eta prestakuntza bat eskaintzen diegu. Adibidez, egon daitezke gela bakoitzean bi hiru lagun eta gela bakoitza unibertsitate bakoitzean. Estatu guztian eta ikaslei asko gustatzen zaie beste enpresa batzuetan zer egiten den eta ere ikus dezaketelako. Hau geroz eta gehiago erabiltzen dugu. Klase eskola hauetako bakoitza 89 euro balio du gutxi gora bera. Eta sistema honi esker lanean ari den jendearen gana iristen gara, langabezian dagoen jendearen gana iristen gara, eta gradual lortu nahi duen jendearen gana iristen gara. Nik amaitu dut, nahiko nuke zuen gustokoa izatea eta amaitzeko bideo bat azalduko dizuet, bideo bat jarriko dizuet eta ni banoa. Eskerrik asko. The Media Lab started in the 1980s as an attempt to merge computers and laborategi hau 80ko hamarkadan hasi zen lanean eta ordenagailuak eta artea batu nahi genituen. Berreun ikasle baino gehiago etortzen zaigu beraien ideiarik zoroenak eskuetan dauzkatela eta beraien ametsak egia bihurtu nahi dituzte. Ez daukagu araurik. Irudika dezakezun edo zer egin dezakezu gure artean. Produktore bat etorri zitzaigun eta esan zidan. Ez dakizu zer ikusi dudan MIT-n, Bostonen. Eta benetan zoragarria da. Lorpenak izugarriak dira. Sistema hau erabiltzen lortzen diren gauzak izugarriak dira. Esate baterako 80ko hamarkadan ukimen pantalla lortu genuen. Ikusiko dugu zer lortzen dugun datozen hamarkadetan. Ikasle hau Indiakoa da eta egiten ari dena benetan zirraragarria da. Tresna honen bidez seinale burmuinak aho kordetara bidaltzen dituen uinak hartu egiten ditu eta interpretatu egiten ditu. Ideia zein da, internet osoa burura eramatea bai ideia azken batean hori izango litzateke. Hori nahiko genduke lortu. Beraz, esaten didazu, nahi baldin bazu, janaria eska dezakezu, atzamar bat mugitu gabe, pizza bat eskatu, ezta? Eta zer nahi duzu pizza horrek ekartzia? Pepinoa? Pepino pizza bat? Eskadezagun. Badatoz, eskatuta daude pizzak. Gutxi barru hemen izango ditugu. Ez genien sinisten. Eta baginoa zen etxera, baina alako batean, ara nun agertzen den gure pizza mutila. Hau da, pizza bat eskatu dugu itzik esan gabe, txintik esan gabe, eta atzamarri mugitu gabe. Hau da, adimena erabiliz eskatu den lehenengo pizza. Eta proiektu honetan urte bete darama.
bi urte barru ez dakigun ora iritsiko den. Esate baterako beste adibide bat, ortopedia laborategi bat. Laborategi honetan, hanka berriak ari direa diseinatzen, hanka horiek nervioetara nola lotu, eta ikus dezakegu zein ondo mugitzen duen oina. Mutil hau edo gizon hau Hugher da. Ez da nola nahiko mutila, eskalatzen ari zen 17 urte zituela eta bi zangoak galdu zituen. Eta tira, garai hartan ez nekien zer retorkizun izango nuenik, eta nik aitarekin hitz egiten nuen eta esaten nion aitaren, nik eskalatu egin nahi dut. Eta aitak esaten zian, lortuko duzu, eta arrazoia zuen, niretzako, neronentzako hanka berriak diseinatu nituen, hasi zen berriro eskalatzen eta orain horretan aritzen da lanean. Horrelako gauzak sortzen aritzen da lanean. Eta hain ondo egiten ditu gauza hauek, uste du datozen hamarkadetan ezintasun guztiak zuzenduko edo konponduko dituela. Eskeleto asko garatu dira, baina momentu honetan ari gara gu lanean. Gihar virtual moduko batzuk sortuko ditugu, zure gorputzetik kanpora egongo dira, eta gizakiari egitura batzuk jarriko dizkiogu gihar virtual horiekin lotuta. Eta hau edonork egin ahali izango du. Zangoak zoragarriak dira, naturak horregatik eman dizkigu, baina batzuetan akatsak dauzkagu. Eta sistema honi esker, gu ibili esate baterako hobeto ibili ahal izango gara. Ikus dezagun, adibide bat. Benetan, irudipena izugarria izan zen, ez dakit nola deskribatu. Bazirudien bate matatzean nuela bultzaka, aurrera bultzaka. Irudipena da askoz ere indartsuagoa zarela. Zangoa beste erabatera altxatzeko gauza naiz. Eta azken helburu izango litzateke hau dena autonomoa izatea, kableri gabe. Horrela azkarrago joan daiteke. Zangoa nire burua baino azkarrago joan daitezke. Izugarria da, sinestezina da.